antzerki taldekuak, zanpudentzekuak, eura diez, bueno, diez geniales, pazientziaz, eta goguaz, eta ilusioaz, eta, bueno, danok pasau du bomba. Harekin, bi egundien egon gara, eta, bueno, baina eura diez modelo batzuk, artista batzuk dira, Gustu, ziota, zaera. Nik uste dute izen dela interesgarria apur bat lehendik ikesitza daukagunak aukerio ikidu praktika egitxeko, da praktika asko egin du eta gero zuzendu bebai eta gainera ikuspuntu bat gure anderenua izan da etara idazu zehozer desberdina, ez idazu etara betiko argazkizea. Argazkilari famatuak batzuk argazki ez betikoa baizik etaratzen dutela ikuspuntu barriakin. Adibidez, desenfokauta, reflejuak eta olako gauzak aberastu itzen dulako argazkizia do, horren buruz ikesi du asko. Anderenua betik ibili da, gure burua zabalketan ikusteko argazkizia ez betiko moduen, ez baizik, diferente. Norbaitek ezabatu baino